Bueno, eta kamaran beste alde, horzen ikusten dugu Amaia Leibar, arratsaldeon eta ongi etorri Amaia. Arratsaldeon, Joseba, mila esker. Dena den, arratsaldeon erraten da, bazkaldu ondoren erraten dela, zure kasuan ez da horrela izan, ongo pensatzen dut. Ez, oraindik hemen gaude ikastolan eta azken saioaren azken txanpan gaude, bai. Oraindik bazkaldu gabe. Paz de Zigandako irakasle eta gaurkoan ordezkari baita ere, jakin egin dugulako zortzen zigilu bat eman dizuela, ohorezko erran daiteke dela gainera, kalitatezko zigilu hori. Beraz, zorionak erran beharko, lehen nik eta behin. Mila esker, bai, egindako lanari olako errekonozimendu bat ematea edo horregatik jasotzea, eskertzen da, egia esateko, bai. Bueno, zer dela eta, izan da, batez ere, zigilu hori eman dizuetela, kalitatezko zigilu hori. Bai, begira, Europar Batasunak badu itunin izeneko atal bat, gazteria, hezkuntzaren gaineko programaren barruan dagoen atala da. Ituninek azkenean ahalbidetzen du Europar Batasuneko, gure kasuan ikastetxeak harremanetan jartzea, plataforma bat jartzen digu, Tunespace izenekoa, eta aurten ja laugarren urtez, ari gara proiektu bat egiten, eta saria edo rekonozimendua hau etorri da iazko ikasturtean egindako proiektuaren inguruan. Kantu kontari izena du, eta hor hartu gendun parte Euskal Herriko 3 ikastetxek, Basauriko Urbi Institutuak, Donibane Loitzuneko Mauriz Rabele kolegioak eta hemen Atarrabiako Paz de Ziganda ikastolak. Bai, aurrekariak ere baditugu, 2017-18ko ikasturtean hasi ginen proiektu honekin, Nafarroako gobernuko Ituinin arduraduna dan Eliza Etxenikeren laguntza izugarria izan dugu hasieratik, animatu gaitu pilo bat, eta berak jarri gintuen kontaktuan Basauriko Karmele, irakaslea, eta ni neu, eta hasi ginen euskarazko lehengoko proiektua egin gendun, Ituinineko lehengoko proiektua. Hor bai ez genula lortu olako errekonozimendurik, ezin izan zelako ofiziala izan, estatu bereko 2 ikastetxe ginelako. Orduan, dator esan gendun, hau aurrera egin behar dugu, eta, iparralderantz jo gendun, eta Pantxika Mestoie aurkitu gendun, Mauriz Rabele kolegiokoa, eta hortik aurrera izan da elkarlan bat, hau laugarren urtez, orain martxan dugun proiektuarekin, laugarren urtez ari garena, eta oinarria izan da, iaskoa ere, bada, bigarren hezkuntzan egin zen euskaraz egin zen lehenengoa. Badakizu hori, segertatzen den kontu hauetan, bagian ingelera eta gaztelera eta beste hizkuntza batzuk bai hartu izaten dira kontutan, baina, animatu ginen euskaraz egitera, hemen naiz eta gertutasunean urrun gaude batzuetan, eta plataforma honek eta proiektu honek ematen digune aukera bada euskara sustatzeko gaitasun, bai ahozko gaitasunak, idatzizkoak garatzeko, eta gero sozialki ere elkar ezagutzeko bide oso egokia. Kompetentzia digitalekin batera, hainbat programat erabiltzen ditugu, eta ikasleak horrekin badatoz guregana. Zehazki askoak atu kontari, euskal kantagintzan, musikagintzan zentratu ginen, eta hainbat ekintza eta programa eta egin genituen. Tartean, orain artean, gero pandemia hau dela eta maiatzeko topaketa ezin izan genuen egin, baina aurrez aurreko topaketa egin genuen iazko abenduak 12an Iruñan elkartu ginen, bai Donibane Loitzuneko kideak eta bai Basaurikoak eta gu. Eta egia esateko hori ere bada beste olako aliziente bat edo esaten dana, ez? Gero aurrez aurre ezagutu alizatea neraberekin jarduten dugu eta horrek ere badu bere garrantzia. Zein izan ziren hasiera batean mintzat helburu nagusiak? Helburu nagusiak eta hortan hiruok hontan ari garen Pantxika Karmele eta hiruok argi dugu helburu nagusia euskara sustatzea dela, euskaran oinarritutako hainbat gai hartzen ditugu eta iazkoa euskal kantagintza edo musikagintza izan zen.
Hasiera batean, proiektuen hasieretan beti egiten dugu lan kooperatiboa ere sustatzen dugunez, proiektu guzti hauetan, Twin Space plataformaan beraien burua aurkezten dute, gero konpetentzia digitalei eutxiz ere egiten ditugu abatarrak sortu, ikasle bakoitzak bere abatarra sortzen du, programa berezi bat erabili sortarako, orduan hasieran elkar ezagutza sustatzen dugu, beraien elkar ezagutza guztia egiten da euskaraz, bai? Hor ere, euskalkiak ezagutzeko eta zuzenean eta praktikan jartzeko aukera izaten dugu. Orduan, hori abiapuntua hartuta eta kompetentzia digitala sustatzeko asmoz, ikastetxeko aurkezpen bideoak egiten dira, gero beraien artean galderak egiten dituzte, elkarri egiten dizkiote hobeto ezagutzeko, logo lehiaketa ere gure proiektuari izaera eta kohesioa emateko logo lehiaketa ere egin gendun, eta gero hasi ginen euskal kantagintzako abestiak eta taldeak eta ezagutzen. Eta oinarrian egiten gendun neguarekin adibidez, neguarekin lotutako abestiak hautatu, eta gero bakoitza aztertu egiten zituzten, bai letra, bai abeslarian hortzen, aldatu edo bertsio desberdinak omen dauden. Hau dena, 3 ikastetxetako ikasleekin osatutako taldeek egiten dute, bai? Elkarlana momentu oro egiten zen. Eta beraien iritzia ere eskatzen genuen, argudioekin, eta hori denek taldeka egin zuten lana da, bai. Oinarria hori, euskal kantagintza, musika estilo desberdinak, gero baita ere euskal kantu ederrenaren bila ere aritu ginen, eta aurretik programatzen ditugu ekintzak, eta gero ikasturtea aurrera doan enean, ere sortu aldira ekintza berriak, bai. Bapatean egiten da zerbait, zuzenean eta bapatean, edo bakotxak bere tokian lantzen ditu, nolapaitere ekintza hauek? Bai, normalean kontaktua izaten da Twin Space plataforma honen bitartez, noizbait saiatu gara horrela aurrez aurre edo, bideo deiekin egiten, baina orain arte ez dugu bideo deiekin egin, dena izaten da plataforma honen bitartez, chat moduan eta gero partekatutako dokumentuen eta bidez, bai. Beraz, oraindik hori bapateko eta zuzenekoa gelditzen zaizue hor pixkoat egiteko. Hor larribil izan gara batzuetan saiatuz eta baina ez dugu olako hori zuzenean horrela lortu, gure helburuetako bat hori izango litzateke, bai. Aurrez aurre horrela bideori bitartez egitea. Iaz, esan dizue bezala, topaketa aurrez aurrekoa Iruñan egin gendun eta maiatzerako bageneukan topaketa bat aurreikusia, Donibane Loitzune bisitatu nahi genuen, endaiarekin lotutako edo liburua irakurri genuen, eleberria, Fernando Morilloren abadiaren sekretua, eta hor irakurketa partekatua egin gendun, gero Fernando Morillo bera idazleak ere ikasle eta gaztei eta zuzendutako material pilo bat du sortua eta gure eskugu jarri zuen. Eta pena handiz, baina pandemia dela eta ezin izan gendun ara bertaratu Donibane Loitzunera, benetan eleberrian kokaleku den hori bisitatzera eta berriro Iruñan egin zen harreman hori berriro sustatzeko asmoz. Pandemiak horrek moztu gintuen pixka bat, bai. Zenbat neska mutil eta ze adinetakoak parte hartu izan dute ekintza honetan? Bai, ekintza honetan ibiltzen gara orain arte proiektu hauetan eta iaz ere DBH bigarren mailako ikasleekin ari gara, 13-14 urte dituzte. Iparraldeko Donibane Loitzuneko kolegiokoak urte bete gutxiago dute, beraien sistema dela eta, parekide pixkat hori ditugu horiek, ez? Nerabeak dira, DBH bigarren mailakoak, eta kopurua normalean talde bat hartzen dugu, hemen aurten, eta iaz ere, 22-23 ikasleekin aritzen gara, bai. Izan daiteke talde txikiagoa suertatzea, Donibane Loitzunen gertatzen den bezala. Baina gutxi gurara hori, talde batekin, eta saiatzen gara uztartzen baita ere, guk hemen egunerokoan ni euskara irakaslea naiz, eta hemen lantzen dugunarekin
uztartzen ere, eta zerrobe olako zerbait ikasten badugu klasean, gero egoera erreal batean praktikan jartzeko aukera eman da, oso ongi, ikasleek, hori kontutan hartzen dute, eta baloratzen dute. Gogoz hartzen dute beraz, ez dute motivazio berezirik behar izaten honetan aritzeko? Begira, proiektu oso erakargarria dira, zentzu horretan, esan dizuan, kompetentzia digitalak sartzen direnean, edo irakurketa adibidez. Irakurketa, banakako irakurketa eta izan beharrean, irakurketa partekatua, osenkoa, osen egiten denean, hipotesiak eta sirikatzen dituzunean, ikusita gero adibidez, gero Kahoot, gaur egun horreneko modan ditugune olako joko bat da, online egin daitekena, sirikatzen, eta esate dizut, osen irakurtzarekin bakarrik, beste giro bat sortzen da, eta hau ez da gero balorazioa edo ez, hemen eneko ohituta gaudena gero azterketa eta horrelakoak egiten, hau da gozatzeko. Nik ez ditut, kontuan hartzen dut beraiek egindako lana, baina ez da ezer saritzea, ez penalizatzea, eta jardun hori egitea, talde gisa, ari gara proiektu honetan lanean, eta helburu bakarra da kide batzuk ezagutzea, Euskal Herriko beste lurralde batzutako kide batzuk ezagutu, euskeraz jardun, eta zerbait ekintzak dira oso motibagarriak. Hori, avatarrak sortze ditugu, orduan beraientzako, mundua da, euskarazko ahotsak jartzen dizkiogu, avatar horiei, orduan, batzutan beraiek ere egin behar dutelako beste gelek eta egin behar dutena, berez, hau da, aparteko estra bat, ez? Baina honek duena da hori, eta bere lakotasuna, eta kideekin duten hori txat bidez eta duten harreman hori, eta, gaitasun sozialak edo, egia da, nerabezaroan daudenei, batzutan kostatzen zaiela, orduan bai horri betzen gara, eta saiatzen hartu eman hori polita izan dadin, eta normalan oso ondo erantzuten dute ikasleek, bai. Eta gaiak, 3 ikastetxen artean adostuak dituzue, edo norberak berari heldu zaion bezala nolabait lantzen ditu, edo lehenbiziko aukeratu eta gero lantzen ditu? Hau 3 egiten dugun lana da. Bilerak egite ditugu, ikasturte hasiera normalean, aurten pixkate luzatu zitzaizkigune antolaketa lan hauek, orduan Twin Space bidez ere guk bai egite ditugula irakasleok bilera virtualak, iaz adibidez Donostiako Tabakaleran elkartu ginen, aurrez aurre, aurretik bakoitzak bere ekarpenak prestatu, eta horri biltzen da, hor dago gakoa. Behin aukeratuta zein izango den gure, edo izango den iaz kantuak izan ziren, aurten literaturarekin jardungo dugu, eta hortik 3 elkarrekin. Egia da, iazko kantu kontari proiektuan, bai, aurrez aurre egoteko aukera izan genuela. Eta dena adostua 3 parten aldetik. Eta oso garrantzitsua ere iruditzen zait, ikastetxe eta talde bakoitzaren erritmoak ere errespetatzen direla, eta gure egunerokotasunan ditugun lanak eta kontutan hartzen direla, orduan, bai, egia da lan egiteko modua oso kooperatiboa dela, oso, eta beraien artekoa ere, hori da sustatu nahi duguna, bai, eta familien parte hartzea edo familiak informatzen ditugu, eta bai. Eta kalitate zigilua, non eman zizueten, norabait joan behar izan zen duten jasotzera, edo online izan zen norabait ere, baita ere, zigiluan ematea? Bai, hau ere online da, ez da olako ekitaldirik egiten, eta bai, guk ekainean proiektua bukatuta aurkezten ditugu gure memoria edo aurkezten dugu, bai Madrilera, eta gero bai Europar Batasunera. Madrilekoa ere jaso gendun,
eta Europar Batasunekoa, orain iraila urrian, mezu bidez. Hau, onlineko plataforma da, eta egia da, Ituinin plataforma honek baditu enbaixadoreak, Nafarroan desente ikastetxe daude irakasle, enbaixadorea direnak, ni naiz enbaixadorea, Carmele López de Abetxuko Basauriko irakaslea bai da enbaixadorea, orduan beti izan dugu edozertarako beraien laguntza, eta enbaixadore horiek ere laguntzen digute edozein zalantza, agian ekintza bat bururatu zaigu eta ber nola ikuste duten, posible ikuste duten egitea eta bar, eta hori. Eta ez, oraingoa ez digute ez dute ekitaldi berezirik egin. Eta hori esaten dut, bai lehenengoa euskaraz egin zen lehenengo Ituninak, bai ez zuen lortu ofizialtasun hori, eta bigarrenean, bai. Eta bigarrenarekin ere, orain, nola da, zu eta ni lanean elkarrekin, hori izan zen lehenengo proiektua, 2018 eta 2019 egindakoa, eta horrek ere hori izan zen lehenengo, bai, aitzindaria. Bai, horre ere lortu genuen, estatu mailako zigilua eta Europarra, bai. Edaen, etxean bai, hau da, ikastetxean, ospakizuna egiteri badago, ez? Gutienez ikasleekin, zerbait berezi? Badut, egiteke, badakizue orain neko neurri zorrotzak izaten ari garela, orduan nire iasko ikasleak baditut sakabanatuta gela desberdinetan, eta baina asmoa bai, gainera iritsi zaizkigu ere olako hori bereientzako, banatzeko olako telasko motxila batzuk eta bai, espero dut beraiekin zoriondu ditut, benetan lan bikaina egin zutelako, oso gustora aritu ginen, ez zuen ematen zerbait akademikoa zenik, bai? Azkenean beraiekin lortzen duzun harremanarik eta edo ekintza hauek eginez, bada giro politean jardutea eta hori presio, eguneroko presio gabe, edo ikasketa presio gabe ateratzen da hortik. Orduan, hori, bai, ikasleekin, bai, zoriontzekoa gainera beraien parte hartzea, gogoak, eta bai, esaten didate, bat zergatik egiten dudan talde bakarrarekin, orduan ez dakit animatu beharko dut aurrera begira talde gehiagorekin egitea, bai, edo nire lankide direnak ere agian animatzea, bai. Beraz, hau ere eredugarri, nahi dut, beste atzetik heldu direnak ere horrelako ekintzakin jarraitu nahiko dute, edo hori zenion pixko bat, ez? Badaudela ja, beste batzuk agian hartuko luketela baitere testigua. Bai, hori da, bai ikasleen partetik eta irakasleon partetik. Aurten beste Ituinin proiektu bat ere badago ikastolan, eta euskara ere partekatuko dute. Haiek ari dira Europako beste herrialde batzuekin proiektu berri bat egiten. Eta euskarari ere lekua utzi edo, bai, euskarak lekua izan dezan nahi dute, eta, bueno, ingelerak ere badu, eta ia ere, bai, animatuko naiz, eta, bai, horresku bat danok elkarri bota, eta animatuko naiz edo hoiek beraiekin ere beste ekintzatxo bat. Hoiek DBH lehenengo mailakoekin ari dira, 12-13 urte bitarteko ikasleekin, eta jasangarritasunaren inguruan dihartute beraiek, bai. Bai, eta nik ustut baian. Ikusten dut ilusioz, ez da asmo berrikin ja zaudetela, hori baita ere ja zabaltzen den, eta azken finean mundu globalizatu honetan, euskarak ere uniberso horretan hartzen duen bere tartea pixko bat gero eta gera ezagunagoa dugun. Ederki, Amaia, zorionak nion bezala, bai zuri eta bai Paz Iganda ikastolari, ikastetxari, eta beste aldetik, jardun dezazuela, orain hartu duzen bideo horretan. Mila esker eta beste bat arte. Mila esker zuri, Joseba, urren arte.